Arima izeneko dokumentalak Mikel Truebaren bizitza erakusten digu. Santurtziko gaztea pasaden astean hiltzen. Bere emaztea eta alaba une oro izan ditu alboan bide gogor horretan. Eta une latza bada ere Rosana emazteak gurekin hitz egin du. Indarra emana izan die gaitz honek jotako familiei, jakin badakielako ondo aiotzea saihestezina dela. Tengo una ELA. ELA daukat, orain dela 4 urte diagnostikatu zidaten. Makuluak erabili behar izan nituen. Gero aulkia. Apurka eskuak ere ez ditut sentitzen. Y poco a poco pues me van fallando las manos también. De primeras te cuesta mucho asimilarlo porque no cuando te Onartzea ez da erraza, gaitza duzula entzutea oso gogorra da. Ez dago sendagairik. Aparte que sabes que no hay nada, ningún tratamiento. 80% kasuetan, ELA hasten da hanka edo esku bat edo beso batek faiatzen duelako. Eta 20% kasuan oztopoak hasten dira mastikatzeko, arnasteko. Badakitena da bukaera bat badagola. Baina ez dakite oso ondo evoluzioa zein izango den. Egunero etortzen da autobus egokitu bat Antonioren bila. Nos dirigimos hacia Deusto, al local de FECOR. Orain zentro batera noa, arratsaldean terapia egitera. Tardes. Aste batzuk barru alboko esklerosi amiotrofikoaren unitate berria hasiko da martxan Basurtuko ospitalean. No tenemos tiempo que perder, hay que quitarles. Ez dago denborari galtzeko mina kendu egin behartzaile. Beti erne egon behar dugu gaixoaren beharrei erantzuteko. Aunque la enfermedad en sí misma no tenga cura. Joan den asteburuan Mikel Trueba hil zen, gaitzaren erreferente bat. Con mucha empatía y paciencia, pues... Pazientzia handiarekin oztopoak gainditzen joan ginen. Hala ere, egoera larri horretan, errezena amore ematea da, eta Mikelek borroka egin zuen. Luchando es muy difícil porque supone un esfuerzo grandísimo que lo más fácil es rendirse, y él no se rindió. Simplemente con el botoncito le podemos levantar. Eta egunero Antonio zentro honetara etortzen da, hemen terapia ezberdinak hartzen ditu fisioterapeuta eta logopedarengana joaten da besteak beste. Etortzen da egunero ona bere osasuna mantentzeko asmoz, da gero beste pertsona batzuekin harremanetan hartzeko eta ongi sentitzeko. De no poder hacerlo de otra manera, pues la sensación de estar de pies. Zutik egotea sentsazio ikaragarria da. Hankak deskantzatzen dituzu eta mina arindu. Masajeak eta familiaren laguntza ezinbestekoak dira gaitza ahalik eta hoberen eramateko.